Polinomio baten biderkagai komuna ateratzea sarritan erabiliko dugu, eta batez ere ondorengo bi egoera hauetan. Adierazpenak sinplifikatzeko eta ekuazio mota batzuk ebazteko. Egin dezagun adibide bat. Demagun, P polinomioa ematen digutela. P polinomio hau isa eta iren araberakoa da. Hau da, agertzen diren ezezagunak isa eta i izango dira. 5 isa ber 3, i, gehi 15 isa karratu i, eta minus 25 isa ber 4, i karratu. Polinomio horren hiru gai horietan agertzen den edo errepikatzen den faktorea aztertu behar dugu. Horretarako, koefizienteari erreparatuko diogu lehenik. Hiru koefiziente horietan 5 errepikatzen da edo 5 agertzen da. Honetan 5, honetan 3 bider 5 eta azkenengo honetan 5 bider 5. Beraz, faktore komuna koefizientetan 5 izango da. Erreparatu diezaiegun orain letrazko atalei. Letrazko atal guztietan isa eta i ditugu, baina zenbat aldiz agertzen da bakoitza. Isari dagokionez, hemen isa ber 3 dugu, hemen isa ber 2 eta hemen isa ber 4. Beraz, gutxienez isa karratu agertzen da monomio edo gai guztietan. Iri dagokionez, hemen i daukagu, i hemen ere i ber 1 eta hemen i karratu. Beraz, gutxienez i agertzen zaigu. Beraz, hau izango litzateke biderkagai edo faktore komuna. Faktore komuna hau, monomio bakoitzetik aterako bagenu, zer geldituko litzaiguke? 5 ateratzen dugu. Isa karratu ateratzen dugu, beraz, gelditzen zaigu isa. Eta i atera dugu, beraz, isa da gelditzen zaigu elementu bakarra. Goazen bigarren gaiarekin. 15 horretatik 5 hori atera dugu, beraz, 3 gelditu zaigu. Isa karratu i, isa karratu i atera dugu, beraz, ez zaigu letrarik gelditu. Goazen hirugarren monomioarekin. Minus 25 dugu. Hemendik 5 atera dugunez, 5 gelditzen zaigu. Eta isa karratu atera dugunez, isa ber 4 genuenez, isa ber 2 gelditzen zaigu. Iri dagokionez, i karratu genuenez eta i atera dugunez, i gelditzen zaigu. Beraz, polinomioaren biderkagai komuna atera ondoren, biderkagai komuna hau da, baina baliokidea den adierazpena hau izango litzateke. Orain, zuen kontura, ondorengo polinomio honen biderkagai komuna ateratzea. 8 isa i karratu, ken 16 isa karratu, gehi 2 isa karratu, i karratu.